asteko gabonde noi serio serio naiz jardun ez lege eta ez konstituzio itza aria balitz ta bertsoa lio ondo endu ezik deus ez do balio bertsoa desio ia osesio ta itza medio bertso berak dio berpiztuko alde uindalezio berpiztuko alde uindalezio abentu nosti gaur aire hau da bertsoen espazioa bilintz astuta nola oroitu maite mina pasioa bilintz astuta nola ulertu itza den salvazioa bera oroituz ari eskertzea da saio honen zioa idaztearen maitasunaren euskal konstituzioa Oihartzun ozena itzali berria dena ta orain berpiztu beharko dugu gure bilintzena begiak itxi aurrena ari maskatu urrena irudimenak eraman gaitzan denboran barrena irudimenak eraman gaitzan denboran barrena Usted baduen makina bat arten hanka sartu duela hala esango nuke nik eurli lo pixka bat egin nahiko nuke leio bera putre bat azaldu den arte Az pentsatzen bai aste eta jaiz ura hemen bizi alban ni galdetzen dut naiz baietz erantzu idazu zuk aurpegi alaiz ez ez esan ezkero ni pena zilko naiz Zea traba bat ez da behar badan lo pixka bat egingo bainuke hartaran baina zertazatozu leiopeotara sereno aspaldi joan da lotara orain serenoarena zenbait berriketa nik orain dik badaukat asti edo beta zuk begira bihotza kolpeka kolpeka berak hitz egiten dit nondago joseta
entzunet nik zure galderan, ta ez dut erantzungo, hau da abelera. Alaren leiotetik urruntze aldera, orinala ustuko dut leiotik bera. Gauza askotarako banuen parada, haundia bota dezu orain behar bada. Hori nala ustutzea bota duzu ara, nik eran egingo dut Jose Panabada. Ekin sortu dezun hainbat jira biran, hain erromantikoa zurez izan tira. Bota itzazu bertsoak kontxari begira, total gure txistanak ara joaten dira. Nere entzun dezu nere iritzia, berriro ere nahi dizut zuri aitortzia. Uradet zoriona, uradet bizia, Ramona esan nundago Jose Parkizia. Hartzen hasi da bilintxaude dio, barruan baomen du hainbat amodio. Ez aldezu baikasi zukindalezio, arkasko bali merezita zuk gutxi balio. Ni ere oso aurrera bainoa edadez, bere zai hemen nago ni ala beharrez. Laster egun sentia baita torta malez, farola itzaliko da nere bihotza ez. Zumba daukazu mila kontu motan, eria esalen zaizkit gehiegi inporta. Nazkatu naizta beraz ni banoa lota, zuke alde nintzazu patrulla bat orta. Osoa hemen zai, ezin dut ezer lor, naiz da eskatzen nuen zintzo eta jator. Laster argi izpia azalduko da hor, ordun pensatuko dut Jose Pabator. Guaza bat falta du, familia batetik eta familiak ematen zion aukera, baserriak ematen zion aukera, bertsoaz gozatu alizatea, bertsoa lotxarik gabe kantatu alizatea. Eta Euskal Herriko hainbat herritan bezala Donostian ez dauka plaza hori, falta du. Jai arratsaldez, Loiola entzuko du. Baserri aurrean dago, ama baratzean danean, eta aspaldiko partez, hiru bertso kantatu ditu Josepak. Etxe honetan hasi nintzen ni, ta hori
melankolia eragiten dit larre usaineko zer nahi lan baten bila kapitalera bidali naute nora bait baina nien hau hainbeste bete hainbeste itxaso usai unibertsua ezagutut baina bertsoa falta zait baina bertsoa falta zait hiri batean bizitzeakin amets egin dut gutxitan nire aita zen gauza berbera izan nahi nuke haunditan emakumeta bertxolaria hortako nago irrikan orain kantatzen nabil bai baina kantatzen nabil karrikan lehen ilargi argitan eta orain farolen argitan orain farolen argitan baina nahi nuke barne aldeko galerna hau baretzea zageroari esku urratuz baina ez duki eltzea maite mindu naiz eta nahi nuke desira hau betetzea eta irian bizi behar badut irribarretan lertzea nire maitea dago lekuan baitago nire etxea baitago nire etxea zerbitzatzen ari den etxe horretara iritsi aurretik itxasoz begira, Donostiako lehenengo, lehenbiziko bankuan eseri da. Tobi, zer ez batxepa? Hauxe da, Donostian jarri zen lehenengo bankuan. Itxaso duzu aurrean, pentsako, zaude. Eta lako batean, zure honean, Tobi Bilintz, han jarri da Bilintz, zure honean, sorpresez. Zerbait duzateko? Baina esan aurretik ameratu Antonio. Tene Antonio. Eta jarri da, Josefaren ondoan. Hau da, sorpresa, bai Josefarena eta bai Bilintxena. Antonio ere ez du arpegi honen jarri. Eta gau arra pertsona falta zena, Ramona, han jarri da, Ramona. Nahi duzu Bilintxena duan, bai. Alde batera kontentu nago ta bestetik deskontentu Josepa zuri begira nago ez da olako izarrik
alde batera, beste batezu, bestaldekoa alperri. Hemen jarrita sentinezake, amorrua eta lotxa. Alde batean bizkarra daukat, eta bestean bihotza. Lasai Josepa, hemen txemator, Ramona edo Ramoni. Ipresentable hauen artetik, zu salbatzera natorri. Josepa pixkat arrimatu zun, nik eskatuko dizut hau. Izan ez ere zigarronkeak molestatu egiten nau. Aitzaki hortan esaten zizun, kea molestia zela. Ta bilintz bera egan ari da, kea balitza bezela. Nik zigarro bat piztu nahi nuen, baina ez duzu gustuko. Nik zure sua baino ez dut nahi, ta beraz ez dut piztuko. Kuban Espainik kolonia bat du, hoixe gauza segurua. Bilintxorrekin beldurtzen bada, Jose partzazu purua. Oidan bezela gaurre Josepa, dotore asko jantzian, ta belauneta beidatu ezkero, hori da diferentzia. Banik zigarro izan nahi nuke, erre nahi nuke osoa. Hora probatu ahalko baino, zure Espainien goxoa. Ba erretzea egia esan, niretzait asko komeni. Horrela erre zuk zigarroa, ta enazazu erreni. Egia esan egoera hau, bada nahikoa irrean. Koltsoi azpian ordea zeinek, ditu nikaina errea. Eran noa, azka zaloikin lertu zaidazu, sudo puntako granoa. Baina Josepa oro hartu altzera, ondoan eseri denaz. Honek izen erroka polita, besterik ez errapenaz. Zure oiuak iristen dira, ia ozeano erdira. Etzazu gorren altu kantatu, xuxurlatu belarrira. Azazkarekin maite minduta, ikotea da biltrebe. Josepa zanpan honek ez dakilixiba egiten ere. Guain goxoago kantatuko det, zuzorion iturria. Nik lastalduko dizut Espainia, jango dizut belarria. Nik xuxurlatu nezake joxo, enaiz kontenitzeko gai. Ara marea gorantza dator, bueno marea ere bai.
beraz ez dut jarriko arreta belarriak ez jan entzuteko beharko nikuzketa Hoxe palazai eta bi hauek kasike begon altzera Baina norbaitek joan beharko du ba afaria prestatzera Lehenago esan dut ni naukazula Zut bastante aspertuta Nere ondotik alde egin zazu Nazka ematen dirazuta Hain bilintz bilintz indanezio Lasai egon zaitezela Gaur banak eta egin da dago Eseri geran bezela Nik afaria egin behar dut Naizta ez dudan indarri Nik afaria egin behar dut Baina irurentzat bakarri Egia esan lan kontuetan etzera asko nekatzen Gaur egunean zein zail jarri da neska behan bat topatzen Belaunean hola egingo dizu ta ez irazu aldegin Gaitzer bialarek moskito horrek zuri ez dizu hozka egin Zuk irurentzat jana prestatu baina bakoitzan baldintzak bilintxek dauka kombinapena baina nik etxeko giltzak Horrasi zara erromantiko ez baino belauna jotzen Ni moskitorik ez dut ikusi moskardoi hau izango zen Gure kontuak banku honetan hartu berri dun afera Eguzkiare ezkutatu da benga guztiok etxera Hauain horrela jarriko naizki Eta delizkiot ondo Oain jakingo du ni nola naizen Indalezio bizkarrondo Bizkarra ondo ez duzu baina Hori utzita aparte Nik bai ezkorik ez dut esango Belauniko jarri arte Ni belauniko jarri natzaizu Eta ezin egin uko Bilintz zerrari ez esan hori Ez da berriz utin uko Orain dik ere luze luzea Dauka bilintzek bizitza Ta zu ordea belauniko ez zu arrastaka zabiltza Naiz eta batek behin esan zidan Zurekin ez kondu jai jai Ni belauniko jarri behar aldet Bai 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 Naiz da bilintxek nola baiten zon Naiko luken bai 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 Igual granua lertuko duzu eta sudurra ere bai Ia ez dakit zer geratzen dan Gure berso iturrian Aldana behintzat molda egu erriman eta neurrian plaza batean ta agerian lengo oitura zarrian hainko
kontentu zergatik nago gaur Donostiko herrian, zeren lehenenun inoiz kantatzen alkatearen aurrian. Zeren lehenenun inoiz kantatzen alkatearen aurrian. Behin behar ta atzera joan da gaur denbora, bilintz berpiztu dala da horren froga. Bera hemen ikusita deno gustora, tarteka etortzen da gudenon ondora. Ileta gerora, joan zen inora, bera edo gora nik ez dakit nora, baina bere bertsoa betirako da, baina bere bertsoa betirako da. Azkenerako iluntze honek lehen usaina hartu du, iraganera bidaia egin dugu segunduz segundu. Lehena baita etorkizuna sortzeko lehenengo mundu, ta bilintxere dagon lekuan pozik legoke seguru. Maitasunean alfabetatzen ikasten baldin badugu, ikasten baldin badugu. Espero dut hemen guztiek suposatu dezutela, Ramona baino pixka-pixka bat irekiago naizela. Alare jaiek hartua dute izugarrizko nibela, azken agurra egin nahi nuke ezin zen izan bestela. Agurta jaiak bukaitzazue bakoitzak aldun bezela.